Partidari dagokionez, xehetasun tekniko batzuk, partido gogorra espero da, liga goi mailako kirol ekitaldi bada, eta mailak, euskal taldeen mailak parekatzen ari dira. Ez da garai batean zauden ezberdintasun horiek. Beraz, partida gogorra lehiatua, espero da. Eta teknikoki, 6 aldaketa bakarrik onartuko dira, 6 aldaketa horiek 3 geldiunetan inberko dira, eta geldiunea konsideratzen da norbaitek aldaketa egiteko erabiltzen duen unea. Alegia, Atletikek eskatu geldiunea, baina Eibarrek erabiltzen badu aldaketa bat egiteko, hori Eibarrentzat ere geldiune bat bezala konsideratuko da. Ez da prorroga luzapenik egongo, berdinketa emango balitz penaltiak zuzenean, 5 penalti, iaz finala ustete horrela erabaki zala, eta pixket, eta arbitroak Euskadiko Futbol Federazioak jarriko ditu.